Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur azaroaren 29 astelena, hauek dire Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Gazte berri kolektiboari eta San Martin Unxeko udalari eman dizke 2021eko gazteriaren sariak. Birziklatze zentro virtualak Nafarroan zehar hondakinak behar bezala bereiztea sustatzeko ibilbidea hasi du. Iruñeko udalak 2 dronen laguntzaz zirkulazioa aztertzen ari da Jangoasi Miranda eta Foruen plazan bidegorria ezartzeko konponbiderik onena aurkitzeko. Espetxetako osasunaren koordinazio batzordea eratu da Nafarroan. Nafarroko gobernua berrikuntza sozialerako eta zahartze aktiboaren arretarako gune bat jarri du martxan Allon. Osasun departamentuak kanpaina bat abiarazi du lo egiteko medikamentuak luzaroan erabiltzearen arriskuez ohartarazteko. Minari argia ematea, erakusketak kondestablen doluari, heriotzari, arteari eta bizitzari buruzko hausnarketa egiten du 83 lagunen testigantzen eta 14 artistaren lanen bidez. Saio Alkaitzak irabazi du 2021eko Nafarroko bertsolari txapelketaren finala. Editarki 2021 bosgarren Nafarroko argitapen azoka ospatu da asteburuan Iruñan. Nafarroak buruz buruko pilota txapelketako finala hartuko du 2022an historian lehen aldiz. Abenduaren 4an Elaren aldeko futbol txapelketa egingo da Elizondoko Giltxaurdin. Gazte berri kolektiboari eta San Martin Unxeko udalari eman dizkie 2021eko gazteriaren sariak. Nafarroako egunaren ospakizunean, Aralar elkarteak ere aipamen berezia jaso du. Nafarroko lehendakariak 2021eko gazteriaren sariak banatu ditu. Arnaitz Fernandez meteorologo gazteari, Bianako gazte berria kolektiboari eta San Martin Unxeko udalari. Ekitaldian zehar abenduaren 3ko Nafarroko eguna ospakizunaren harira eta Nafarroko jauregiko tronoaren aretoan lehendakariak halaber aipamen merezi bat eskaini dio Aralar elkarteari. Aurten 25 urte betetzen dituenez fundatu zenetik. Txibite lehendakariak bere esku hartzean azpimarratu du pandemia bereziki bortitza gertatu dela pertsona gazteentzat. Ohartzen gara eta horregatik itxaropen mezu bat helarazi nahi diot Nafarroko gazteriari. Izan ere gazteriak irudikatzen dituzue talentua, energia, erresilientzia bizitzaren berezko txinparta. Eta garai zailak etortzen direnean, zailak gertatu izan arren irtenbideak ikustea beti daude. Eta ez egon soilik, irtenbidean zain duzu etorkizuna, zuena delako animatu du. Halaber, gazteari eta sarituak izan diren entitatei zuzendu zaie. Arnaiz Fernandez, divulgatzaile fisikari meteorologoa, egungo Irrati Telebista Espainolako eguraldiko gizon eta persona gaztearen golardoa jaso duenari goraipatu dizkio. Zure proiekzioa bereziki azken hilabeteotako zure profesionaltasunagatik, baina halaber, zure komunikatzeko trebetasuna, zeren beti ez da erraxa zientzia komunikatzea. Zu bezalako personei esker fenomeno meteorologikoen nondik norakoen gainean asko ikasten ari gara. Bianako gazte berri elkarteari partaidetza sozialaren golardoa jaso duena eta ordezkari bezala izan dituena Nacho Ziaurri, Ismael Mendaza, Enara Ponte eta Lucia Bernetxea. Lehendakariak eskertu dio antolamendurako eta bizitza eta olgeta ereduak zuzentzeko bere trebetasuna. Hoie baitira administrazioetatik eta erakundetatik elkarlanean sustatu behar ditugunak. Gainera, Txibitek azpimarratu du udalerri txikietan zuena bezalako mugimenduak egotiak egituragoakoak lagundu egiten duela halaber despopulazioaren aurkako borrokan. Entitate sarituaren modalitatean golardo entregatu zaio Javier Leoz alkatetzat duen San Martin Unxeko udalari, Europan aitzindaria den Eko Pueblo proiektuagatik.
Honek jarduera laboral eta sozialerako bidea ematen du tokiko eta desagertzeko arriskuan dauden ardoa eta olio bezalako barietaten elaborazioa abiapuntutzat hartuta. Ildo horretatik lehendakariak azpimarratu du programa honek lehenesten dituela langabezian dauden pertsona gazteak, enplegua, errotzea eta ardoa lanola, olioa bezalako errekursoen usteapenarekin lotutako jasangarritasuna lantzen dira. Halaber, aipagai izan ditu Raquel Pardo eta Nieves Estibalite lehendakaria eta voluntaria hurrenez hurren Aralar elkartekoak zein aipamen berez egin zaion bere 25. urteurrenagatik. Bere sorreratik jokoarekin lotutako arazoen gaineko zuen lana entzutetsua izan da eta hala izaten dirau. Eta horren lagina da nola ez 2019 eta 2020 artean elkartean hartatu zenuten personen 140 zirela 35 urte baino gutxiagoko personak. Entrega ekitaldian kontatu da Nafarroko Goi Mailako Musika Konserbatorioko egurrezko haizearen hirukotearen musika emanaldiarekin. Paula Hierra txirulan, Martin Zulaika oboen eta Oian Espinaren klarinetean eskutik. Y por eso quiero trasladar a la juventud navarra un mensaje de esperanza. Birziklatze zentro virtualak Nafarroan zehar hondakinak behar bezala bereiztea sustatzeko ibilbidea hasi du. Gomez Kontseilariak irude simulagailu hau aurkeztu du eguneratu den Birziklap aplikazioaren osagarri. Itziar Gomez Landagarapeneko eta Ingurumeneko Kontseilariak 3 dimensio simulagailu bat aurkeztu du Oiruñan. Nafarroko birziklatze zentro virtuala hondakinak behar bezala bereiztea sustatzeko eta ondoren birziklatzeko. Ekimen hau egun hauetan ospatzen ari den hondakinak murrizteko Europako astearen barruan kokatzen da. Gomez Kontseilariak 3D simulagailu hau aurkeztu du eguneratu den Birzikla aplikazioaren osagarri. Gaur aurkezten dugun Nafarroako birziklatze zentro virtuala duela 6 urte martxan jarritako Birziklap aplikazioaren osagarri gisa ulertu behar dugu. Oso tresna praktikoa eta erabilgarria hondakinen bereizketa egokia egiteko. Tresna bien helburua herritarrek bereizketa ongi egitea da eta ongi egiteak duen garrantzia azpimarratzea. Esan dudan bezala, Nafarroan bide honetatik goaz, urrats sendoak emanez, pertsona eta erakunde askoren lanari esker, gure lurraldeko latuak estatu osoko bataz bestekoen oso gainetik dauden arren, larrialdi klimatikoak markatzen du gure erantzukizuna, ez besterik. Ezin gara autokonplazentzian erori, hobeto eta arduratsuago kontsumitu behar dugu, hobeto bereizi eta beraz, hobeto birziklatu. Ez dago besterik. Udala Bidronen laguntza zirkulazioa aztertzen ari da Jango Hasi Miranda eta Aforuen plazan bidegorria ezartzeko konponbiderik onena aurkitzeko. Dronek eta ondoko eraikinetako teilatu lauetan jarritako hainbat kamerak eremuko trafikoaren egoera jasotzen dute puntako orduetan. Jango Hasi Miranda kalean eta Aforuen plazan bizikleta bide bat ezartzeko aurre proiektu bat egitearen testuinguruan Iruñako udala ostiralean eremu horretan ibili oiden trafikoa aztertzen ari da. Jaso nahi da ibilgailu kopurua, hoien tipologia, jokabidea eta ibilgailu bakoitzaren jatorria eta helmuga kale hoietan. Etorkizuneko bidegorrirako konponbiderik onena bilatzeko. Lanak Bake plazaren eta Foruen plazaren ondoko eraikinetako teilatu lauetan jarritako kamera batzuei eta Foruen plazatik puntako ordutan egan jartzen diren bidronek emandako irudiei esker egiten ari dira. Aurre proiektuak helduko dio gainerako zirkulazioetatik motorduna eta oinezkoa lehentasunez berexitako bizikleta bide bat ezartzeko irtenbideari. Bide horrek Bake plazatik Jango Hasi Miranda kale igaro eta Foruen plaza zeharkatuko du. Zirkulazio lotune garrantzitsu bada, bai hiriaren erdigunera sartu eta handik ateratzeko, bai ura ekialde mendebalde norabidean inguratzeko. Egoera hori dela eta biribilgunetan sartzeko eta irteteko erreiak daudenez, beharrezkoa da ikerlan zehaz bat egitea, eremu horretan bizikleta bidea nola igaroko den erabaki aintzinetik. Irudiak 2 puntu finkotik eta beste 2 mugikorretatik grabatu dira eta udaleko mugikortasun zerbitzuak aztertuko ditu ondoren. Bidegorria ezartzeko erabakia egokiena hartzeko.
Lehenengoak instalatu dira Foruen plazan dagoen Rural Kutxaren eraikineko telatun lauan eta Armada etorbideko bigarren zenbakian gaur egun udaleko proiektu estrategiko mugikortasuneko alorraren bulegoak dauden lekuan. 2 dronek bestalde hegan egin dute puntako ordutan, goizeko 8:00tik 9:00 eta eguerdiko 2:00tik 3:00. Foruen plaza gainetik, ura, Jango Hasi Miranda kalearekin eta Gaztelu Gibelekin gurutzatzen den lekutik. Teknologia hori erabiltzea beharrezkoa izan da kamera finkoek ezin zutelako plazaren azalera oso hartu, tamaina handiko zuhaitzek eremu jakin batzutan ikusgaitasuna eragozten dutelako. Bizikleta bidearen eremuan proposatzen den tartari esker Armada etorbidean eta Jango Hasi Miranda kalean dauden bideo gorriak Abejeras kalean, Julian Gaiarre kalean eta Gaztelu Gibelean daudenekin lotuko dira eta ikertutako esparruan gaur egun oinezkoen eremuetan bizikletaz egiten diren joan etorriak jasoko ditu. Espetxeetako osasunaren koordinazio batzordea eratu da Nafarroan. Foru administrazioaren eta estatuaren arteko organo misto honek lehen bileran emakume presoen osasun arreta indartzaren aldeko apostua egin du. Nafarroko espetxeetako osasunaren koordinazio batzordea Foru Gobernuaren eta estatuaren arteko organo paritario eta mistoa formalki eratu da ostiralean, Iruñan egindako bilera batean. Bilera horretan salbuespenez Eduardo Santos Migrazio Politiketako eta Justiziako kontseilariak eta Santos Zinturain Osasun kontseilariak parte hartu dute. Horrela biek parte hartu nahi izan dute Iruñeko kartzelako presoi ematen zaien osasun arreta, espetxe erakundetako idazkaritza nagusiarekin koordinatzeko balioko duen organoaren eraketan. Nafarroako gobernuak berrikuntza sozialerako eta zahartze aktiboaren arretarako gune bat jarri du martxan Naion. Nafarroako lehendakariak eta erronka demografikorako idazkari nagusiak zentroa inauguratu dute gaur eta despopulazioaren aurkako departamentu arteko batzordearen bilkura baten buru izan dira. Yo creo que la pandemia nos ha puesto también un poco delante de una verdad que era si estábamos dando un trato justo a las personas que Nafarroko gobernuko lehendakaria Maria Txibitek eta erronka demografikorako idazkari nagusia Frances Xavier Boyak Alloko zahartze aktiborako balio anitzeko zentroa inauguratu dute. Gizarte berrikuntzarako gunea da eta inguruko adinekoen bizi kalitatea hobetzea ahalbidetuko du. Herria despopulatzeko arriskuan dagoen Nafarroko udalerrietako bat, despopulazioaren aurkako departamentu arteko batzordearen beste bilera bat ere hartu du, eta bertan, Nafarro arlo horretan egiten ari den aurrerapenak nabarmendu dira. Que también, sino, bueno, pues ese trabajo colectivo que hemos hecho entre todos, ¿no? Osasun departamentua kanpaina bat abiarazi du lo egiteko medikamentuak luzaroan erabiltzaren arriskuez ohartarazteko. 38.000 pertsona inguruk 3 hilabete baino gehiago zeramatzaten horrelako sendagaiak hartzen aurtengo irailean. Osasun mentaleko lehen mailako atentzioko eta osasun bidea Nafarroko osasun zerbitzuko farmazia eta prestazioen zuzendari ordetzako profesionalek osatutako lantalde batek kanpaina bat diseinatu du. Pazientei hipnotikoak luzaroan erabiltzeak dituen arriskoi buruz informatzeko. 38.000 pertsona inguruk 3 hilabete baino gehiago zeramatzaten horrelako sendagaiak hartzen aurtengo irailean. Minari argia ematea erakusketa kondestablen doluari, heriotzari, arteari eta bizitzari buruzko hausnarketa egiten du 83 lagunen, testigantzen eta 14 artisten lanen bidez. Erakusketako izargi elkartearen eta Maslow Industrisen elkarlanen emaitza da eta bitartekaritza jarduera programa bat du. Minari argi ematea doluari, heriotzari, arteari eta bizitzari buruzko erakusketa bada. Kondestablen ikusgai egonen da urtarrilaren 9 arte eta xede du heriotza eta mina espazio publikoan jartzea. Egunerokoan haren presentzia normalizatzeko eta onartzeko asmoz. Doluan direnei laguntzen dien Goizargi elkartearen eta Fermin Diez de Ulzurrun, Peio Izko eta Maria Ozkoitik sustatutako Maslow Industri talde artistikoaren arteko lankidetza proiektu bada.
Erakusketa maite zuten norbait galdu duten personek partekatutako irudi eta audioez egindako lan kolektibo batek eta diziplina ezberdinetako 14 egile eta sortzaileren obra artistikoak osatzen dute. Ikusgai dago Kondestableko patioan eta lehen solairuko pasabidean eta solairu bereko lehenbiziko eta bigarren aretoetan. Hala mina eta heriotza erakutsi, bideratu eta sentitzen dira adierazpen artistikoaren bidez. Javier Manzanos arte plastikoetako udal teknikaria, Raquel Mateo Goizargiko zuzendariak eta Peio Izkue, Maslow kideak aurkeztu dituzte hala erakusketan nolaren osagarri den bitartekaritza jardueren programa. Astelehenetik igandera bizitatzen halko da, Kondestable Zibiboxaren ordutegian goizeko 9tik eguerdiko ordubitara goizez eta arratsaldez 5etatik 8tara. Erakusketak 3 zati ditu, obra individuala, obra kolektiboa eta doluaren bidean. Kondestableko lehen solairuko lehenbiziko eta bigarren aretoetan, diziplina ezberdinetako 14 artistaren lanak ikusgai daude. Doluaren eta heriotzaren gaiaren lotuta. Mariano Rollo, Pedro Salaberri, Koldo Agarraberes, Nerea de Diego, Rubén Díez de Ulzurrun, Maite Mutuberria, Carlos Cánovas, Ángela Moreno, Elena Goñi, Peru Galbete, Elisa Arteta, Adolfo Schlosser eta Peio Izkue artisten lanak dira. Obrak 5 ataletan banatuta daude, bat-batean hiltzea. Erritualak edo simbolikoaren esanahiak, mina, oroitzapena edo esanahi faltatik faltaren esanahira eta bizitzaren hauskortasuna. Oroitzapenari eskainitako atala dolu prozesuan dauden personek emandako irudi eta audiokin egindako bideo batek osatzen du. Proiektua gauzatzeko maite zituzten eta hil ziren hoien irudi bat eta oroitzapen esanguratsu bati buruzko hitz batzuk eskatu zitzaizkien. Irudi eta audio horiek Kondestableko patio nagusian ikusgai daude eta obra kolektibo osatzen dute. 83 lagunek parte hartu dute eta irudiak zein haien ahotsak partekatu dituzte, izan ere, horietako 58ek emandako irudiak gogorazten dienari buruzko gogoeta eginez ere lagundu dute.
Saio Alkaizak irabazi du 2021eko Nafarroako bertsolari txapelketaren finala. Estitxu Arozarenarekin hasi zen bertsotan Gazte Iruindarra eta bere eskutik jaso zuen txapela. Saio Alkaiza Iruindarra irabazi du 2021eko Nafarroko bertsolari txapelketako finala, Iruñako Anaitasuna kiroldegian jokatutako finalean, eta Estitxu Arozenaren eskutik jaso du txapela. Eneko Fernandez Maritxalar, Eneko Lazkoz Martínez, Jones Ilarregi Marzol, Josu Sanjurjo Altzuri, Julio Soto Ezkurdia, Xabat Ilarregi Marzol, eta Xabier Silveira Etxeberria bertsolariei gailendu zaie Iruñako Gaztea, finalean parte hartu duen lehenbiziko aldian. Hau izan da puntuazioa, Saio Alkaizak 985 puntu, Eneko Fernandez 982 puntu, Julio Soto 627 kakotx bosta, Joanes Ilarregi 586, Xabier Silveira Etxeberria 582 kakotx bost, Xabat Ilarregi 582 kakotx bost, Josu Sanjurjo 580 kakotx bost, Eneko Fernandez Maritxalar 573. Mundua ederragoa da hurbilduz bazterrera. Editargi 2021 bosgarren Nafarroako argitalpen azoka ospatu da asteburuan. Nafarroko edizioaren bosgarren azoka Iruñako Gazteluko plazan ospatu da azaroaren 25-etik 28-ra. Nafarroko editoren elkarteak Editargik antolatutako azoka honek 20 hitzaldi eta aurkezpen baino gehiago eskaini ditu eta 18 liburu sinadura, sektoreko argitaletxen eta beste entitate batzuen 19. Nafarroko editore independenten elkarteak edizioaren azoka antolatzen du Nafarra argitaletxen katalogo osoa kalera eta jendaurrera atera izateko. Ohikoen herritarrek ez baitute ekoizpena eskura izaten. Beraz, edizioaren azokak Nafarroako irakurzalen eskaintza osatzeko helburua du. Horrela, urtean behin bederen, Nafarra argitaletxen funts osoa herritarren esku jartzen du. Kalitate handiko tituluez goza dezaten, hoietako asko ezin baitira aurkitu, ez liburu denetan, ez sektorearen multinazionalek berentzat harturiko saltoki handietan. Halaber, azoka hau Nafarroari buruzko erakusketa ederra da, historiari, kulturari, etnografiari, arteari, ekonomiari eta kirolari buruzko liburuen lagin esanguratsu bat. Nafarroko errealitate hurbilaren erakusle. Azkenik Nafar autorentzako agertoki bikaina, gauza uniz dute esateko eta gisa honetako bozgorailuak beharrezkoak dituzte beren obra irakurlei ezagutarazteko. Erakustakian egon dira Altafalla, Fundazioa, Asociación Diego de Haro, Zenlit, denon artean, Eunate Ediciones, Editorial Mintzoa, Editorial Pamiela, Euskal Memoria Fundazioa, Nafarroko Gobernua, Igela Argitaletxea, Kilikitz, Txalaparta, Editorial Verbo Divino, Gordisco, Catacrac, Iruñeko Udala, Estudio Omapora Diseño Consciente, Editorial Nesdor, eta Ediciones Papeles del Duende. Nafarroak buruz-buruko pilota txapelketako final hartuko du 2022an historian lehen aldiz. Hitzordua maiatzaren 29an izango da, Navarrarenako frontoian eta finalerdi eta LPM Masterraren finala ere hartuko ditu. 2022ko maiatzaren 29an jokatuko da lehenbiziko aldiz buruz-buruko pilota txapelketako finala. Horrela berretsi du gaur Eskuzko Pilota Enpresen Linkako eta Nigdo Sozietate Publikoko arduradunek Navarra Arena pabiloian sinatutako akordio batean. Pilota zalen arloan hitzordu garrantzitsuena hartzeko aukeratutako egoitzan antolatzaileen arabera. Hitzordua maiatzaren 29an izango da Navarrarenako frontoian eta 2 finalerdi eta Masterraren finala ere hartuko ditu. Abenduaren 4an Elaren aldeko futbol txapelketa egingo da Elizondoko Giltxaurdin. Heldu den abenduaren 4an Elaren aldeko futbol txapelketa egingo da Elizondoko Giltxaurdin. Ela gaixotasuna ikusarazi eta arekiko sensibilizazio pistea helburu duen txapelketa izan da, eta unen aurkezpena egin dute Elizondoko Arizkunenea kulturetxean.
Egunon denei ongi etorriak Baztanera, kasu honetan Elizondora, ongi etorriak Baztango taldeko ordezkariei, Donostiakoi ere bai, eta gero beste aldea Alabesko ordezkariak ere, Osasunakoak, Errealekoak eta denei eskerrak unet etortzeatik. Nola ez ere Feliz zuri ere bai, federazioko arduradun bezala etorri zara, eta beste aldea Anelakoai Alberto ere ongi etorri bero bat, eta baitere Tomasei ere bai, elkarrekin egon garelako hemen pizkelarean hau gauzatzeko. Bueno, guetako erran behar ohore badela ekitaldi solidario hau hemen Baztanen gauzatzea, Gitxarri futbol zelaiak kasu honetan, Tomas gurekin kontaktuan jarri zelik, ez genuen zalantzarik izan, hau hemen egin behar zela, torneo txapelketa hau hemen gauzatuko genuela. Guk uste dugu torneo honekin, jendea, nolabait ere, eritasun honekin manen diula bizibilitatea eritasunari eta sensibilizateko duela jendea eritasun honenkain dagoen ez ezagutzagatik, ez? Eta pizke kontzientziatzeko ere jendea eritasun honekin. Horregatik, uste du futbolan bitartez lortzen aldugula hau denen artean, eta hortaz nahi dugu gonbidatu Baztandar eta Baztangoak diren edozein etortzera, parte hartzera txapelketa honetan. Eta hortaz luzatzen dugu gonbidapena denei hurbiltzeko abenduak lauean denak giltzaur dira. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.